danoi, zuei eta, konektatzen ari den jendiai, arratsaldeon, eta eskerrik asko hemen pantailan beste aldian egotiagatik. Editzkonp ikastaroan gauz, eta ja laugarren blokia lantzen gabiz, azkenengo blokia, eta laugarren bloke honen gaia da praktika onak. Eta praktika honen arira, ekarri ditugu bi ponente, superpotente. Imponente. Hori da, alde batetik Handeka Larrea eta Juan Villar. Eskerrik asko benetortzeagatik. Bai, zuei eskerrik asko bai. Eskerrik asko, ziur zuekin batera ikasteko modua honen arira. Orduan, bai, nire hau zantzute zan. Bai, eske emisioa jarri dute beste toki batean eta akoplatzen ari zen, barkatu Amaia? Lasai. Eta duzu? Bai, azteko, Xavier Mujika daukagu hor, Xavier Mujika, Josi Sierra eta ni neu, irakasle gara Editzkonp ikastaroan, eta Handeka Larrea eta Juan Villar hemen gonbidatuak. Orduan, eskatuko dutzuet pixkat, zuei buruz aurkezpentxo bat itxia, zuek ezagutzeko beto. Norra hasiko da? Handeka, zule nago. Bai, venga. Azten delako Handeka. Bai, eskerrik asko gonbidatzearren. Labur, ni, handekanaz, izatez filosofiako irakasleanaz, San Adrian Institutuan, momentu hontan otzailetik eszedentzian, beste abentura batean nago sartute, eta han San Adrian Institutuan azken bi ikasturtetan eraman nuen berrikuntza proiektuak biak izan ziren, bai, ikateko klasikoa eta gero sarezkuntza gela. Eta, baita institutoko ekosistema digitala. Hori da, labur bilduz nire profila. Oso ondo, eskerrik asko, Handeka. Juan, zure txanda. Bale, ni Juan Villar naiz, gaztelerako irakaslea Egape Institutuan Urnietan. Gaztelerako irakasle soilik, bai? Baina nire ikasleak esaten dute ere pixka teknologiako eta plastikako eta tintzietako eta bai, denetik irakasten dutela, baina berez gaztelerakoa eta, teknologi berriak asko erabiltzen ditut eta pentsatzen dut beharrezkoa direla, orduan, azalduko dut gutxi gora bera nola egiten dugun lana, denak ikusi ahal izateko edo. Hori da, oso ondo, eskerrik asko. Printzipioz, nahi dutzu hau galdetu, praktika honen testuinguru horretan, zuen egunerokotasunean, ia praktika honen bat itzen dozuen, edo zerbait itzen dozuen praktika hon gisa har daitekena, edo, kontau pizka zeitzen dozuen hain jende interesgarri izateko. Hasiko naz, bai. Ez da praktika honak diren edo ziren nire irakaskuntzan, bai, filosofian batez be, bai, debeatzen etikarekin eta batzilergoan, bai, filosofia bat eta birekin, bai, filosofiaren historiarekin batzilergoko bigarren mailan. Ni hasi nintzen be hori teknologiarekin lan egiten hasten duela esango nuke ja 10 urte edo. Hasi nintzen oso lasai blog humil batekin eta pixkanaka, nire gaitasun digitala jun nintzen garatzen. Master bat, gehiago ikasteko, eta ikusi nuen hori filosofia erakasteko teknologia berrixak oso interesgarriak zirela, adibidez Twitter edo Facebook, bai. Edmodo aplikazio desberdinak egiteko zer edo garatzeko zer. Nire kasuan aldaketa izan zen klase magistraletik, bai, proiektuetara. Hasi nintzen proiektuka lan egiten ikasleekin eta proiektu guztiak beti formatu digital batean. Hasi nintzen erabiltzen adibidez bloga testuliburu balitz bezala, kendu nituen testuliburu guztia, testuliburu idatzia klasikoak, bai, fisikoak, eta bloga.
hasi ginen erabiltzen klasetan, eta aldi berean, haiek kudeatzeko proiektua, erabaki gendun ikastetxean, Sanadiaren Institutuan, Edmodo zela plataforma egokiena, eta orduan proiektuak edo proiektuko lan bakoitza igotzeko edo entregatzeko Edmodoa zen lekua, ezta? Eta hori, pixkanaka, lehengo proiektuan ni asko ikasi nuen, gauza batzuk ondo atera ziren eta beste batzuk ezain beste, baina, gero mintegian, torri zen jende gehiago mintegira, zorionez, irakasle gehiago, eta erabaki gendun hori jarraitzea metodologiarekin ze ikusita emaitza, batez ere, emaitza ez bakarrik akademikoak, baizik eta gelan bertan, hau da, ikasleen motivazioa eta berak haiek sortutako produktuak, gero ipintzeko edo wiki batean, edo nire blogean, Edmodon bertan, YouTubeen, bideoen kasuan, haiek ekoizten zituzten produktu digital batzuk, objektu digital batzuk, hobetu esan da, eta hori ikusita, horrela, hori izan zen geure erabakiak. Nik ez dakit hori praktika ona dena da ez, baina nik uste praktika ona garatzeko, irakasle bezala, jarrera esan behar da, edo ni gutxienez egon nintzen, izan nuen kuriositate hori, eta gero egon nintzen nire estiloa aldatzeko eta gehiago jakiteko niretzat oso, ez dakit zuen zen, baina ja oso azpetgarria zen klase magistralaren eredua, eta batez ere irakasteko filosofia, berez ez da gauza oso praktikoa, berez bada, baina normalian klase magistralarekin ez da ikusten. Dago aukera filosofia praktikara eramatea. Eta gero ja, aprobetxatu nuen master hori eta sortu nuen sekuentzia didaktiko bat, Filosofia Reloaded izenburuarekin, 10 unitate didaktiko daude, lehenengo eta bigarren mailako filosofiarentzat, eta eskatzen da, ikasle eta irakasleentzat, filosofiakoak, laguntza bat garatzeko unitate didaktiko bat proiektuka. Erabiltzen, ABP, PBL edo POI metodologia hori, pista edo laguntza batzuekin, baina gero askatasun osoz, gida bezala erabiltzeko geran. Eta dana ekoizten da, edo egiten da, digitalki, irakaskuntza bera, gero ikasleen egiten dituzten, sortzen dituzten objektu edo produktuak aurkezpena barne. Fiu, ez da gutxi, Amaia, nik gaineratu nahi dut gauza bat. Nik handekarekin suerte izan dut ikastetxea 3-4 bider ikusteko eta bisitatzeko, eta esan dezaket, praktika hon badala, batez ere irakaslegoa oso implikatuta egon delako. Eta nik, grabatu ditut, elkarrizketatu ditut, eta ikusi ditut euren klasak, eta uste dut, besterik ez bada zenbat jende bildu den praktika horren inguruan, nik uste dut, bakarrik horregatik praktika hon bat izango litzateke. Handeka, nik hola ikusi dut, eta Bermeoko abestien zaten, nik ikusi dudalako, nik uste dut hori egisa dala, bertan ikusi dut eta. Egisa eta, kriston lana egon da, eta egisa esan da, motivazio asko egon zen, eta izan da, niri praktikaz batez beha, zilengo galdera honetan, hitz egin dut, baina egia esan da, irakasle asko, klaustro merdia edo egon da implikatua proiektuan, eta ikusi alda web horrian, garatutako unitate didaktikoak, sare hezkuntza gela proiektuaren barruan, unitate didaktikoak, Creative Commons lizentziapean eta bar, eta zuk edo bestek ikustitutako bideoetan, agertzen dire irakasleak, denetaz hitz egiten dute, zein izan den prozesua, zalantzak, erronkak eta bar, eta egia esan da, geure apostua izan zen duela 3 ikasturte, eta emaitzakan daude ikusteko eta ebaluatzeko. Eta momentu honetan, zuk beste zeregin batzutara dedikatzen ari zarela, ikastetxean gelditu da hor nik uste nukleo bat proiektuarekin aurrera egiteko gai den. Bai. Bakizu, nadie es imprescindible, eta azken finean izan da, talde lana, baita zuzendaritzan batez be, baina gero, irakasle batzuk hartu zuten, hori erabakia edo apostua egin zuten, eta hori eskertzekoa da, eta badi joa aurrera, Bai, posten naiz.
Oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko, Handeka. Juan, zure txanda. Ia, praktika honak, nola bizi dituzun, edo sortzen dituzun, zeuk. Vale, nire abia puntua argita garbi da ikaslea, esan nahi dut. Aspalditik neon preokupatuta, bikaintasuna, helburuak lortzearena, nola garatu ikasleen kompetentziak. Josik ikusi zuen Diario Basko batean zen artikulu bat dela 20 urte, eta orduan ja esaten duen horrela landu behar zala, jolastu behar genula klasean, kreatiboak izan behar genula, eta esaten nuen, eta nola demontre garatuko dut guzti hau, ez? Orduan, eraginkortasun hori, emaitzak lortzea, saiatzea ateatzen bakoitzatik alde nobena, izan zen nire erronka hasieratik, eta denborarekin eta herramienta berrierekin, juten zea hobetzen, azpimarratu nahi dut prozesu motela dela, gutxinak egin behar dela, baina bai sartzen dezula gauzatxo bat, probatzen dezu, ea ondo dijoan, ez dijoan ondo, beste bat probatzen dezu, eta juten ze aldatzen, moldatzen, uste prozesu, baina niretzako garrantzitsuena ikaslea da. Eta gaur egun ja uste dut nahiko argi dagoela, teno dakigula, ikaslearen papera aktiboa izan behar dula. Orduan, nola lortu paperroi aktiboa izatea, eta zertarako, eta horren inguruan. Ez dakit, saiatuko naiz partekatzen lehioa, ikusten dan, oetxe esango... Marrazkitxo bat egin dut, ikusten da zeo zer? Bai. Bai, ez hau Bilbon aurkeztu nuen eta pixkat gustatzen zait, ikusten dira UNESCO-ko indikadoreak, bai, eta UNESCO-k bizitza osorako edo lifelong learning edo ikasketerako erabiltzen dituen indikadoreak, ez? Alde batetik kompetentziak. Bestetik, doi pertsonal horiek, lidertza, ekimena, ikusmina, moldakortasuna, guzti hori. Eta nahi gustatzen zaizkit asko hauek. Elkarlana, pentsamendu kritikoa, komunikazioa eta kreatibitatea. Orduan, nire enroka zen nola lortu guzti hau klasean. Ze, karo, klase magistral bat eman da, ezin zen lortu, ez? Eta esaten hona, zer egin dezaket, nire ikasleak informazioa bilatu alizateko, kurazio lanak egiteko, ulertzeko, kritikoak izateko, antolatzeko denborak lanetan, eta hori uste mundu digital gabe nahiko zaila sortatzen dela. Eta nik uste horregatik hasi nintzala pixkat hau egiten, eta ez dakit. Ez dakit, ondo ikusi da, bai, ez? Bai, oso... Nik uste dut, gero ala ere jarri dezakegu, Juan, nahi baduzu, edicom hashtagarekin jarri dezakegu Twitterren edo. Baina, nik ere, ez dakit, mikrofona jarrita daukat, ez da? Bai. Ez pentsa, beti konturatzen nahi zenik. Nik Juanen kasuan ere ikusita daukat bertatik bertara, nik suerte izan dut egapen ere egoteko, eta uste dut, naiz eta lehenengo itxura baten, ematen du, hori, gauza teknologizatu badela, teknologia asko erabiltzen dutelako, baina hori, ikaslearen lana eta ikasle protagonista, lehen hilarako protagonista dela argi dago. Eta ez dena argi ikusten lehen biztadizu batean da Juanek duen metodologiaren sinismen sakona eta berak dituen ideia pedagogiko oso sakonak itxura baten klase bateko dinamika pixkat ezberdina flipped classroom bat bezala ematen du, baina tipo honek buruan daukana eta hori arkatzaren puntan adierazten duena nik uste oso gauza sakona dela. Niretzat hori aurkikuntza oso interesgarra izan da, Juan. Zintxo esaten dizut, Bale, mila esker. Piropo eta guzti. Aprezio profesional askorekin esaten dut. Pertsonala ere badut, baina profesionala asko. Bai. Beitu, ondo iruditzen bajatzue, nik partekatu behar dut momentu baten pantaia, eta pasa behar dutzuet ikaslei bota dutzaun erronka bat. Ia, partekatuko dut. Hementxe, hori da. Bueno, ikusten baduzue, diapositiba honetan,
Josik Ainhoa Pujanarekin grabatutako bideo batean agertutakoa da, eta, bueno, badakigu ez dela Ainhoana, baina, bueno, hor jartzen dago zein da. Euskaraz jarri dituen hitzak bai, bereak dira. Hori da, baina zeite horiek, hor dago enundik aterata dagoen. Vitamin brilliant. Orduan, hor kolaborazioa, komunikazioa, edukia, pentsamendu kritikoa, sormena eta berrikuntza, eta autoestimoa agertzen die. Juan, zure marrazkitxo horretan, hortko batzuk agertzen ziren ere bai. Eta, bueno, nik egin nahi dotzueten galdera, da, ia, gako horietatik, zuentzat, zeintzu dien garrantzitsuenak edo praktika on bat lortzeko. Eta, joske, guztiak dira garrantzitsuak, baina. Ni izango naz pixka bat zuen baimenarekin, ez dakit korporatibista, baina, hasiko nintzateke pentsamendu kritikoarekin, zazkin zinean, filosofiaren helburu bat da hori, ez da, ikasleek garatzia, pentsamendu edo ikuskera kritikoa ulertzeko, egungo gizartea. Filosofia bat ez nik horrela ikusten dut, ez dela edukin asko, baizik eta munduarekiko edo munduaren aurrean jarrera bat. Eta jarrera hori edo ikuskera hori izan behar da beti kritikoa, klaro. Kritika gaitasuna garatzeko, garatu egin behar da, hori ezitu egin behar da, baina nik uste hori da bat. Eta bigarrena, aipatzeko bakarrik da kolaborazioa. Juanek esan dago, talde lana azken finean da, nik uste berak erabiltzen duen metodologiarekin, eta baita proiektuka edo PBL-arekin da, hori, kolaborazioa da edo izan behar da, ikasteko prozesuan, baita irakasteko prozesuan, klabe bat, eta nik ikusi dut, hasieran hori klase magistrala, aipatu da moduan, eredu hori, ikasleak aurrean zuri behi da, eta gero ja daukagu, izan zen kaosa, hasi batu, lotu mailak, hasi pentsatzen, ipini taldeka, sortzen da kaosa eta kolaborazioa ere landu egin behar da. Ze antzadenez antzadenez ez dakit, baina jakin behar dugu zer den kolaborazioa, baina kolaborazioa da teknika bat, eta teknika hori ikasi egin behar da eta irakatzi behar da. Eta bigarren klabea litzateke nire esperientzian, kolaborazioa ikustea nola handitzen da, nola handitzen gaitasun hori, pentsamendu kritikoa da, taldean lan egiteko gaitasuna, eztabaidatzeko naturaltasunez, konpontzeko sortzen diren elkarbizitzako arazoak proiektuka lan egitea, sortzen dira, batzuk izan daitezke arrabiak, irakasleen artean, baita lantzean behin ikasleen eta irakasleen artean, eta nola konpondu arazo horiek kolaborazioaren bidez. Oso, ondo, nik uste dute, ikasleen artean hori egon da, komunikazioa ez kolaborazioa izan da gehien azpimarratuta gelditudan gakoetako bat, baina, nahiko ados egon die zurekin. Juan, zuk? Galdera erresa jartzen dezu, Bai, ez da, super. Galdera egitea erresa da, erantzuna da zaila. Ez, egia da zeiak oso garrantzitsua direla, eta igual ados nago critical thinking edo pentsamendu kritikoa oso garrantzitsua dela gaur egun, ez? Ni pixkat arraroa naiz hortan ere eta asko lantzen dut kreatibotasuna. Iruditzen zait gaur egun dakagun gizarte ereduarekin edo laneko giro dakagun, ekoerarekin kreatibotasuna ezinbestekoa da. Azkenian laguntzen dizu beste guztietan. Oso zorrotza naiz hortan, ze iruditzen zait oso mugatua gaudela pentsamenduan, arazo pila bat daudela konpontzeko, eta ez badugu pentsatzeko modu aldatzen, ez dugu gizartea aldatuko, eta ez dugu ezer lortuko. Ordu asko sartzen ematen dizkiot kreatibotasun hori sortzeko ikasleen buruan, ez? Adibidez, ni lenguakoa naiz, baina beti gertatu zaigu, ez? Zu dakazu paper txuri bat aurrean, eta esaten duzu, ipuin bat idatzi, ez? Eta ze egiten dut.
nola ikasten da hoi. Eske hoi ezin da erakutsi, osea, landu behar da, sortu behar dezu, ez dakit, ez? Gaitasun hoi kreatiboa izateko eta zerotik zer eraikitzeko. Orduan, ni oso preokupatuta nago horrekin, batez ere gure testu ingurua edo gure kontekstua eskolarra ez dalako lantzen bat ere. Nik uste igual, pentsamendu kritikoa gehiago, gaur egun talde lana gehiago ere, baina uste kreatibotasuna oraindik lan asko dagoela lantzeko. Bai, orduan zuk lotzen dozu pixkat kreatibotasun edo sormen hori igual pentsamendu disruptiboarekin eta hola ulertuta, ez? Bai, eta arazoak konpontzeko gaitasunarekin. Azkenean, egoera berrien aurrean aurre egiteko gaitasuna. Ez badakagu kreatibotasuna zaila da. Eske gaur egun azaltzen dian arazoak ez dira errepikatzen, berriak dira. Ere, orduan, kreatibotasun gabe ezin ditugu aurrera atera. Bai, guztiz ados. Josi, Xavier, nik bota behar dutzu ezuei galdera be, bai? Ja, aprovechando la coyuntura. Venga, aprovechando que el Ebro pasa por Miranda. Ez, galdera berdina, ia, zuek ze uste duzu, ze gako, azpimarratuko zenukete hortik. Xavier, zu hasiko zara? Bai. Venga, emon egurre. Bueno, UNESCOko hoiekin ni ados nago, baina oin aidia zenbat kritiko eta hoien artean Jordi Adel zure laguna, Juan. Adelek eta esaten dute, bueno, nolabait kompetentzia edo trebetasun potenteak aukeratu behar direla, ez? Skills horiek modan dauden hainbeste, ez? Hori talde lana, hizkuntza baina gehiago jakitea, digitalak, ematen hori dena, esaten dute, ez? Kompetentziaz blandas direla, ez? Eta heldu behar diegula potente edo indartsuei, ez? Esate baterako autoestimua edo norbera izateko kompetentzia horri, pentsamendu kritikoarena, jakina, eta sormena zalantzarik gabe, ze gaurko egunean gizarte arazoei une oro irtenbidea ematen jardun behar dugu. Orduan ni 3 horiekin gelditzen naiz, con las más heavies. Bai. Badie heavies, bai. Josi, zu? Ni ez nahi isilduko, Osea, nire ustez zailena da oreka lortzea eta denak importanteak izan da zein baino zein gehiago, kasu honetan adibidez Juanek, bai bere jarioagatik eta bere esperientziagatik kreatibitatea azpimarratzen du, baina nire ustez zailena da guztiak landuta bat ere utzi gabe nola lortzen duzun oreka ez da ere oreka, pertsona bakoitzak ezin nahi duzun pertsona bakoitza eta ekartzen dituen gaitasunekin falta zaizkionak edo flojoago daudenetan lagundu behar diozu aurrera egiten, ezta? Orduan, taldean oso ondo moldatzen den bati, seguruenik komunikazio ona izango du bestekin lan egiteko, baina faltako zaio, akaso, hori, critical thinking izatea edo, esan nahi dut, nire ustez denak beharrezkoak izan da, zuk eduki behar duzu bakoitzari nutriente bakoitzeko bat emateko eta denetan trebea izan behar zara. Edo trebetasuna lantzeko aukerak sortu behar dituzu, ezta? Orduan, niretzat hori da gauza importante bat. Eta irakaslearentzat, osea, zuk zure ikasleengan hori piztu ahal izateko, Virginiak bideoan esaten zigun bezala, ezta? Osea, denentzako armak izatea eta denentzako galderak egitea, ezta? Hau egiteko gai naiz, eta ikusita talde honetan bostetatik batek koxuago dabilea alde honetatik, jope, orain, honi zer eskaintzen diot nik edo zer erronka planteatzen diote, ezta?
Orduan, ez dut eskapatu nahi, Amaia, ez dut galderari ihes egin nahi, baina nire ustez hor egon daiteke gakoa irakasle bezala, ezta? Dena kontuan izan da, bakoitzari ze nutriente edo ze espezia bota salda bere puntuan egon dadin. Bai, azkenean bakoitzak bere formula dokola, ez? Eta doitzeko baditula batzuk edo besteak azpimarratu behar, ez? Bai, eta Amaia, irakasle bezala, orduen hori, zuk euki behar dituzu, pote bakoitzeko, ez da, razio txikitxo bat puntua bilatzeko, ez da? Eta, bueno, uste dut denon naste egoki bat deitu daitekela praktika ona. Lehen Handekak hasieran esaten zuenean, nik ez dakit nire ikastetxearen praktika ona den, bueno, egoera bakoitzean aplikatu beharko diozu elemento konkretu bat edo biren razio handiago bat, eza? Orduen, bueno, ez dakit, Amaia, eskapatu naiz galderatik, bota beste bat. Oso ondo. Bakoitzak bere ikuspuntu dauko eta zuria baliagarri danok moruan, Ni naz eskapatuko nazena, zeurrengo galderaiko dut. Venga, ba. Bueno, orduan, jakinda gure ikastarua, dagoela pixkat, gure ikastaruan muina edo gaitasun digitala izan da, gustatuko litzakit zuek esatia, ia zenbaterainoko garrantzia daukon gaitasun digitalak guzti 6 gako hauekin, eta praktika honekin, ez? Hain garrantzitsua da gaitasun digitala garatzea, zergatik, eta nola esaten baduzu ja? Eskatzen dira zue, bai. Errepikatu behar dion. Nola garatu gaitasun digitala eta lehengoa? Lehenengo eta ben, ia gaitasun digitala garrantzitsua dan gako hauek eta praktika honak garatzeko. Horraino, oingoz horraino. Bai, eta Handeka joan behar duenez, labur erantzun behar du, komprimituki. Bai, komprimituki. Gero egingo mutis por el foro, agur esan gabe. Bai, nik uste, bueno, a ber, nire esperientziatik esan behar dut, baietz, bai, ni aldi berean garatu nuen, bai, nire gaitasun digitala, irakasle bezala, nik uste ere, bueno, bai, izan da institutua proiektuan, bai, horrela egin gendun, eta nengoen betzatzen, eta barkatu, baina Xabierri entzutean, nola autoestimua eta pentsamendu kritikoa gaitasun potolo horiek garatzeko, garatzeaz, eta bar, klaro, pentsamendu kritikoa eta sorkuntza eta kreatibotasuna ez dira gauza bera pertsona guztiengan. Nik uste gero ulertu egin behar dugu zein den geure testuingurua. Eta orduan, gaitasun digitala nik uste ez dela gaitasun homogeneo bat, ez da gauza bera irakasle guztiontzat, segun zein den egoera, ikastetzea, zentroa, ikasleria, familiak eta orduan, gaitasun digitala garatzea nik uste beharrezkoa dela aipatutako gaitasunak, handixak edo botoloak, zein umilak edo txikiak garatzeko, gaur egun hori horretaz nik uste ezin da eztabaidatu, eta gero nola nik uste hemen baldintza bat izan behar da ekosistema egokia garatzeko hori. Eta ekosistema egokia zer da alde batetik irakasleontzat eta bestetik ikasleentzat, zentruko, ikastetxe, eskola, unibertsitatea, testuingurua edo proiektu bat izatea zentzurretan, laguntza ematia, aukera ematia formakuntza garatzeko, formakuntza estrategia argi bat izatea, gero estrategia igual izan daiteke desegokia, baina gutxienez izatea bat, gero administraziotik jasotzea laguntza eta aukera estrategia hori garatzeko, eta, bueno, motivazioa edo lantalde bat, grupo promotor edo, nukleo duro bat egon behar da, bueno, proiektuarekin hasteko eta pixkanaka tiraka, bestei harrapatzeko edo erakartzeko, eta, bueno, hori, lantaldea behar-beharrezkoa da, gaitasun digitala garatzeko, gero, beste gaitasunak garatu ahal izateko ikasgelan, edo ikastetzean, baina gaur egun nik eski ikusten dut, ez dakit teknofilia den ala ez,
bueno, izan nintzen oso teknofoboa, filosofia ikastean, izan behar dut, bai oso kritikoa eta jarraitzen dut izaten teknologiaren aurrean kritikoa. Nik uste kritika hori bai beti izan behar du bai buruan edo aintzat hartuta, baina abantaila batzuk ikusten ditut teknologian eta nik nire irakaskuntzan gaitasun horiek garatzean, nik uste hobekuntza egon dela. Nik ezin dut aipatu nire irakaskuntza edo nire estiloa edo bai, baina nirakatz inpresio hori. Garatzean nire gaitasun digitala beste gaitasun batzuk garatu nituen, edo garatzen ari naiz, eta asko ikasi dut, eta orain sentitzen naz, bueno, zoriontzuago ikasgelan esango nuke, bai, filosofia irakastean, ikaslekin, eta gero, bai, lankidekin, beste irakaslekin lan egitean, gustora, bai, lortu dudala zerbait sentitzen dut. Osa, zure autoestimuan ere eraginak da, orduan. Ja, nabaria, klaro, baina nire autoestimua da, esan bezala, bueno, niretzat gauza bat, nire esperientziatik garatutako autoestimua, nire zirkustantzian, bakizue, bai, hori beste, bai, filosofikoa da, baina ni naiz nieta nire zirkustantzia. Niretzat autoestimua da gauza bat, mailak desberdinak izan daitezke, bai, eta eguneroko bizitzan, bueno, pues agertuko da modu batean edo bestean, baina esan behar dut, bai, nire autoestimua handitu egin dela hori, nire esperientziari esker eta garatutako bai gaitasunei esker. Amaia usten badidazu, handeka agurtzeaz gain joan behar delago ja, esan atzoko egunaren inguruan egindako gogoetan, askoz importanteagoa da esaten duguna baino, ematen dugun eredua gure portaerarekin, ezta? Orduan, zuke teknologiaren erabiltzaile bezala, daukazun filosofiarekin eta klasetan eta ikasleen aurrean eman dituzun portaeren eredu horiek nik uste dut, asko ezitzen dutela esaten duguna baino, ezta? Osea, esan dezakegu, ez erabili edo ez konektatu edo bai edo gauza bat, baina zure portaerak askoz argiago hitz egiten du ahoz esaten duguna baino, ezta? Eta nik uste dut hori importantea dela. Hori Wittgensteinek esaten zuen bakizu, beste filosofo bat. Ze esaten zuen horrek? Hori, bai, jarreraren bidez, balioak ezin direla irakatzi teoriarekin. Baizik eta jarrerarekin, bai? La ética nos enseña, sino que se muestra. Hori da. Eta honekin ja, bai. El kolofon. Kolofon. Oye, mila esker. Handeka zuri. Asko, handeka. Agur. Bueno, ari naiz Monikari bidaliz gonbiteak, baina ez dakit zergatik edo etzaio iristen edo ez du modurik sartzeko. Bueno. Gu laurok moldatuko gara? Bai, claro. Beharko. Juan, zuk dauko zuhitza oin, Bai, galdera zen, garrantzitsua da eta nola lortu, ez? Hori da. Nik uste garrantzitsua da, esango izuet, segunta zer lortu nahi dugun. Leheno, atea dia 6C horietatik, zaiena iruditzen zait azkeneko autoestimana edo autoestimuana, ez? Batez ere, zenbakiak ditugunez, edo jarrerak, edo ikasleen lanak, edo ikasleen zenbakiz jarri bardegunean, zaila da, gero, nahi kostatzen zait pila bat hortik ateatzea ikasleak. Osea, ahaztu zenbakia, ahaztu nun zauden, ahaztu zenbaki horiekin, ez? Eta goazen jarrera hon bat izatea, ikastea, goazen, bai, orduan, niretzako autoestimua eta motivazio lortzeko bai laguntzen digu mundu digitala. Adibidez, nik uste bi kasutan, ez? Gu proiektuka ibiltzen gea eta, karo, gaur egun egin ditzazkegun proiektuak ditugun erramentekin ez dira lehenokoak. Osea, dakagu irakasleak munduko edozein partean erakusten dizkigutera kriston gauza pila, ditugu erramentak gauza politiak egiteko, bideoak, leheno gure garaitan ezin zen ezer egin. Osea, egiten genuna zen paperakin, kartulainakin, agian, ez? Eta orduan ezin zen garatu zure kreatibotasun hori eta arro sentitu egiten dezun
gauzoietatik, ez? Eta bestetik, nik uste oso garrantzitsua dela, iristen gai gehala, eta Leister nik uste horre hongo gehala, ikaslei egokitzeko erramientak gehiago erabiltzea, esan nahi dut. Ikusten baldin baduzu, bai ikasleen mailetara, bai ikasleen beharretara, edo bai ikasleen, ez dakit nola esan, bai, nahietara. Orduan, karo, zaude klasean eta bat-batean detektatu egiten duzu zailtasun bat, eta gaur egun oso erresa da ikasle horren eskura jartzea berri bat, zailtasun hori lantzeko. Gaigea web orrialde bat egiteko azkar, ariketa eskorn batekin, ez dakizte, eta potentziatzeko edo jarri talde bat eta landu, igual ez dut esaten koitzari, baina igual lau bide eraiki eta esan, zu zailtasun gehiago dituzu hemen, guazen hau lantzera edo. Eta hori teknologia gabe ezin zan egin. Imposible da irakaslea guztietik egotea. Orduan, dibertsifikatu egiten dezu zure lana, nola baiten, baino zuzea sortzen duena hori, gidatzen duena prozesu hori, eta gehiago behaiek nola autoebalatu egiten diren, koebalatu egiten diren, juten dira elkarrek, gero gaitasun horiek garatzen, ez? Baina aldezu, batetik, proiektu politiak, ikusgarriak, arro sentitzeko modukoak egin, eta bestetik, igual zuzendu gehiago, behien zailtasuneta eta nahietara. Eta uste, eta hori, gaur egun bakarrik aldala egin eta aprobetxatu behar degula aukera hori. Amaia, usten badidazu zirikatzen pixka bat joan, gaur egun ez dago aitzakirik esateko ezin dugula mapa erabili, ezta? El metodo akademiko personal ajustable, ezta? Orain, badugu hainbat tresna, hainbat gauza, hainbat gadget, ikasle bakoitzak, lehen nik aipatzen nuen, zaila izan daiteke horreka C horiekin pixka bat bakoitza beren neurrian jartzeko, baina gaur egun joan pixkat, eta lehen esaten nuen, zuk atzean baduzula metodologia bat eta kontzepzio pedagogiko bat hori ikasle bakoitzari pertsonalki ajustatzeko eta hori, eta egia esan, ditugun gauza guztietan bat edo beste ondo ekarriko zaio ikasle bati, ezta, hori egiteko. Bueno, zirikatzeko, baina era berean Joanek duen motxila betea balioztatzeko esan dut. Bai, nik hemen komentario bat egin behar dut, eta batez be, ni biltzen naz formazioak emuten irakasliei, eta kezka handi bat daukot zuk komentatu duzun gauza baten inguruan, Juan. Eta da, esaten duzu, irakasleok daukogu aukera sortzeko, bai? Eta gaitasun digitalak horretarako giltza ematen dozku, ez? Nola, eta gainera, nik adibidez ez dakit marrasten, baina, bueno, bideoak eta hitzen eta laguntzen dozta, ez? Tresna digitalek laguntzen doztie. Baina, irakasle askok sortzeko garaian, ez dute nahi. Ez dute nahi. Osea, nahiago dute beste batek egindakoa aprobetxatu ez dagoela gaizki. Ojo, nik ez dute esaten ez dela aprobetxatu behar, zenik konpartitzaren aldekoa naz, eta uste dut egindakoari balioa ematen dugula erabiltzen dugun heinean, ez? Baina, zer gertatzen da? Osea, zergatik irakasleek ez dute sortu nahi? Ez? Osea, hau jada, aparte, improviso. Baina, da, kezka handi bat daukadananik, ez? Bai, lehen aipatu dut, azkenean sormena lantzeko gaitasun hori, niretzako garrantzitsua da, beldurroi dago beti, ez? Gure modura egiteko gauzak, eta ez dakit, guk ezagutzen ditugu gure ikasleak. Nik uste, gure klaseko metodologiak guk sortu behar degula, guk antolatu behar degula gure klasea. Ezagutzen dugu gure klasea, ezagutzen dugu gure testu ingurua, ezin duena izan da testu bat, hor Jordi Adelek, gure laguna Jordi Adelek esaten zuen, ez? Liburu batek ezin du esan nola eman behar dituzun zu klasea. Ez dakit, gobernuak ezin du esan, azkenean gu gea dakigunak, eta guk hartu behar dugu ardura hori. Orduan nik, ez dakit, gonbidatzen dut jendea, hoi egitea, behaiek egitea prozesuak, gaur egun herramienta pila daude, metodologi pila daude, ikusi zein dan eraginkorrena zure gelan, eta aprobetxatu egunean. Bai,
Zuek, Josi... Amaia, uste badidazu zure galderari pixkat buelta ematen, ezta? Osea, pentsa, zuk esan duzun bezala, eta ez nago seguru zuk ez dakizunik marrazten, baina, bueno, ni ez naizela trebea marrazten, edo ez dudala marraztu nahi. Baina, Juanek egiten duen bezala, sarean aurkitzen dituzu Juanen zenbait material, eta Juanenak bezala, Garbine Larralde, eta, osea, momentu honetan, sarean sartzea baino ez duzu, zenbat jendek, for free, completely free, ari da partekatzen material oso onak, eta oso baliogarriak, eta balio potentez beteak, jode, edo zein gai lantzeko. Ulertzen diazu, orduan, aitzakia ez ditzat, nik ez dakit marrazten, tira, ez jakinarren bilatu pixka bat, eta aurkituko dituzu hainbat material eta hainbat proposamen, zu trebea etzaren arlo batean, baina erabili ditzakezunak. Baina nik esatotena da, visual thinking hontan, dau Juan, dau Garbine, zenba dauz? Bi eskukin kontau gaike, eta Euskal Herrikoak, bueno, behitu Virginia Bera, Ainhoa Pujana, bueno, Juan, ez dakitzuk... Testu inguru Euskaldun batean, ezin da gelditu 30 pertsonaren artean sorkuntza. Hori da, nik hemendik aldarrikatzen dutena da, eta Juanek esandakoari tiraka, dano garela gai, autoestima hori elikatu behar dugula, dano garela gai sortzeko. Eta dano daukogu gure eskuan hori partekatzea, ez? Eta hor sartzen die gakuak, sartzen da edukia, sartzen da autoestimua, sartzen da sormena, berrikuntza, sartzen da kolaborazioa eta komunikazioa. Gu komunikatzen badugu egiten duguna, ostras, eske, kriston arma daukagu, ez? Orduan, eta da, zuk esaten duzuna, ez, Juan? Eta Jordi Adelek esan zauen, eta jende askok esaten dau, baina nik gero klaustrotara joaten azenean, usaintzen dut beldur hori, usaintzen dut autoestima falta hori, eta hortan lan egin behar dugu. Ni isildu inbiar nintzen, bakarrik galderak inbiar nintzen. Xabierrekia terziatu nahi duen asunto honetan, Xabier, ez dakit, optimistegiak izan ez gaitezen, Ados, zuekin, gertatzen da, beldur horiek kulturala diela, motxilan damakien jende askon beldurra diela. Juanen freskura ez daka edo zeinek, edo zuek gazteona, akaso, desberdina da, ez? Gu bizi izan deun eskola kultura izan da oso, ez dakit, represorea, ez? Beti, hori izan, benga, idatzi redakzio bat, honen inguruan, eta olako ideiak sartu behar dituzu, eta hortik ezin zea atera ezertarako, orduan, kapatuta gaude, hortan, zaila izango da ateratzea, Atzo Virginiarekin erabiltzen genuen edukastrar, ez da? Bueno, gu gazteago ginenean, Xavier, la educación y la castración venían bastante de la mano, ¿no? Baina, aldi berean, kezkagarria da, betikoa, irakasle eskoletan, magisteritzan, hoiek, nola trebetasun hoiek, gaitasunek ez direla ezer garatzen ari. Oso gutxi. Askotan esaten dute, hau ja artefakto digital batea pasa, zuek ikusi nola egiten dezuen, baina normalean bukatzen dira oso PowerPoint batean edo bideo batean, oso gauza xumeetan, ez? Eta Juanek adibidez, adierazten ditun lanak eta azaltzen ditun proposamena dira, izugarri sortzaileak, sormenezkoak, ez? Potenteak ere, oso. Bueno, Juan, primizia bat kontatzen diegu hauei. Aurrekoan, Juan eta biok beste lio batean egon ginen sartuta, eta komentatzen genuen nola, Garbine Larralderekin udarako ari gara prestatzen proposamen bat,
eta Joanek eta Garbinek biok momentu berean esan zuten, aizu, ni honetan esperientzia daukat, ez daukat eta beste, eta bien kasuan, Xabier, biak duela pare bat kurtso, osea, duela bi urte, soltatu ziren nola baitu, osea, soltarse la melena, no? Bai. Orduen, eta gainera, pues ni lehenago, zure lehenago, osea, azkenean pare bat kurtso, hori. Ados nago zurekin ez dela erresa, eta behin baino gehiagotan komentatu dugu Xabier Amaiarekin, eta jente gehiagorekin, euskaraz are zailago. Are, bai. Kultural, linguistiko, represión euskaltzandika, jo que se, badaude faktore asko zaila. Bai, Amaia, ja ez da bakarrik euskaraz egitea. Euskara perfektuan hitz egitea, eta azento onarekin, eta, osea, kontua dela zaila da, ez da? Horren, jende asko, behar da kikilduta gelditzen da, baina hori ere izango da, sareratzea eta dakizun apurra partekatzea, eta lotxa ere, lotxa uki bai, baina gordeta, ez da, pixka bat ez dakit nola egin dezaket. Horren adibide da, adibidez, Euskalkisekin gertatu zana. Lehen, publikoki o formazio bat ematera juten ginean Euskalkisean hitz egitea zen, lotzatzeko. Gaizki ikusia, bai, prestigio bat. Hori da, eta saiatzen zinean, euskera batura iristen, da gero duzkuruzku, olako zera gertatzen jatzuz, ez? Orduan, echarse a la piscina, exactamente. Bai, eta behar bada... Alde batetik, ez? Animatu nahi de jendea benetan saiatzea gauzak egiten, esan nahi dut. Ni beti jaukide gogoi barruan sartuta, ez? Baina leheno egiten duen Dreamweaver erabiltzen duen web orrialde bat sortzeko, eta izan, martirio, osea, pasa barnitun 4 hilabete egiteko web orrialde, eta ez zenitun irudiak, ez zenekin nola egin, desastre bat, erosi bar zenun liburu bat, eta CD bat, ez da. Ez, hor bizi ginen. Eta hor egun egiten duzu web orrialde bat 2 egunetan. Nik ikusten dut arazo bat, eta horrengo egunean dakat web orrialde bat eginda, ume horrentzarako. Orduan, eske hori da pasada bat. Eta sareak eman diguna, nik esan izunean noen dela 2 urte, guatzen dut MOOC batea, MOOC ikastaro batea jo nintzela, eta lehendabizikoa egin dut Twitter edo sare sozialak nola erabili hezkuntzan, bai? Orduan, nik uste sarearekin empoderatu egin ginela, esan nahi dut. Bagenekien guztioi hitzetan jartzeko gai izan ginen, ez? Eta bapatian han entzun duen Flipped Classroom eta esan duen, hauek ze demontreta zaidia, zer da Flipped Classroom, noin dela 3 urte, bai? Eta bapatian behiratu eta esaten zenun, baina hauta nik egiten detena, bai? Eta etiketa hori hartuta, salseatu, begiratu, jendea ezagutu, ikusi nola egiten duten lana, eta zure lana antolatu. Hoi da prozesua, ez dago miraririk, erresa da, azkenian da, gerturatu jendeari, ikusi egiten duten, jarri izena zuk egiten dezun gauzari eta hobetu. Besterik ez, eta herramienta digitalak horren erresa dira gaur egun, aldezula hoi, ez dakit, eraman infinitora, ez? Hoi da ideia. Bai. Bai, ala. Eta gero zu asko trebatu zea, nire ustez, gauza guztiak komunikatuz, ez? Beti partekatu dezu, azaldu dezu, aurrez aurre, sarean, horrek asko lagundu dizu, ez? Bai, eta nago ikastetxeekin lanean, juten naiz irakasleekin egotea, eta ikusten ditu jendeak kriston gauza politiak egiten ditula. Baina nik ezagutu ditut, nirekin partekatu dute, eta ondoko irakasleak ez daki zertan gaidean. Orduan... Hori da testua, bai. Kultura hortan, Josik dion bezala, oinikan belaunaldi baina gehiago pasabarko da, ez? Bai. Kulturalki behintzat, prejuizio horiek gainditzeko edo zer, ez dakit. Gero zure kasuan, Juan,
gaztelania emateagatik esango dizute, jo, eske zurea txoloa da, ez? Baleabide asko dituzu, ez? Bai, berria da, Berria da? Claro. Baina arte esan teknokoa edo, ez? Galdera. Baina gaztekoak ez ginean, ez dakit, bai, egia da, aukera ematen dizula transbertsalagoa izateko, ez? Azkenian, bitu, oain esan dezula, erakutsiko dizuet, nik uste eredu bat dela ikusteko berriz aber partekatu dezaketen lehioa, bai, a ber, ikusten da, bai ez, a ber, kargatzen gai da, oain? Ez da ikusten. Oinik ez. A ber, itxen, akit ondo parte, akitzein deten gaizki, eske, azkenian gaitasun, Oin jazta. Hortxe, Oin bai, ez? Hori da, bai. Bai. Bueno, hau da, 3. ebalaketan egin behar dugun proiektu bat. Deitzen da Fibonarte. Bai? Oantxe marraztu dut goizian. Hau da, pixka nola saltzen dieten nik ikaslei gure proiektuak, ez? Bakarrik da, 3 zatitan dago, da bideo steam bat egingo dugu, da science, technology, mathematics eta horren inguruan proiektutxo bat, eta da bideo bat egitea. Orduan, behaiek bilatu behar dute informazioa Fibonacci-ri buruz eta sekuentziaren buruz, egingo dugu konpas bat, Fibonacci konpasa justu erabiltzen ditula neurri horiek, eta 3. pausoa izango da artelan bat egitea. Bai? Eta prozesu guzti horren prozesua grabatu behar dute eta egingo dute testu espositibo bat adierazteko zer dan Fibonacci eta nola dan, eta testu instruktibo bat adierazteko nola egiten dan konposa. Eta bukaeran egingo dute artelana, bai? Orduan, hor dakagu artea, dakagu zientzia, dakagu matematika, dakagu gaitasun digitala, dakagu linguistikoa, dakagu pila bat. Eta bakarrik da, holako proiektutxo txiki bat ez dala ezer berezirik, ez dakitu lertzen zaidan. Bai, oso ondo. Eta da, gauza sinpleak egin, baina sartu gaitasunak eta lantaldea eta ez dakit, eta aukera eman behaiei oso garrantzitsua iruditzen zait ere erabakitzeko. Nik ez diet esaten, ez egin honela, zuek erabaki, nola ingo ez dute, eman fitxa bat betetzeko, pentsatzeko nola ingo duten, eta behaiek sortzea. Askotan, hori egiten baldin badugu, sorpresa ikaragarria hartzen dugu. Batean egiten dituzte gauzak, espero ez ditugunak eta guk espero genuena, baino askoz hobeagoak. Bai, karo, eta sormena garatzeko, ideal, esan nahi dut. Espazio hori, espadiezu izten libre, nola landuko dozu sormena, ba, ez? Oso, nik aurreko ebalaketan eskatu nien rueda morfologiko bat, adjetiboa erdian jarri eta ze funtzioak duen, eta ez dakize, eta esan nien nahi ez zuten bezala egin. Batzuk egin zuten egurrezko, zuk Josi uste ikusi zenula, egurrezko kaja pizza bat, pizzan zatia zian, eta esaten dut, baina nola sartu zaila hoi buruan hau egitea. Eta nik pentsatzen duen kartulinakin marrazki, ezin zaie, utzi behar zaie, eta esan, garatu zuen gaitasuna, eta arro sentitzen dira hortaz. Badakite, indutela zeo zer berezia, eta horrekin autoestimoa, eta, azkenian da ziklo bat, ez? Bai, oso interesgarria. Ikasle izan. Bai, Amaia, egia esan, nik pasatu nuen goiz bat joanen gelan, eta, bi gauza azpimarratuko nituzke, ezta? Lehen da bizi, berak nola aurretiaz prestatuta eta ongi bideratuta eramaten zituen gauza guztia, sarean, odeian topatzen zuten, eta gero ikasleak erabat autonomo ziren, eurak mugitzen zirenan bere kasa, eta hori, komentatu du hori, telepizzaren moduko zerbait, sortzen zituzten produktu partekatzeko eta komunikatzeko, ez da, itzelak, ni aluzinatuta gelditu nintzen euren sormena, eta batez euren arazoak, edo zu planteatzen zenizkien arazo egoerei erantzuteko zer egiteko gai ziren, aluzinante benetan. Bai, sinistu behar dugu, beraiengan, Etorri bisitan egapera, lasai asko, Gonbidatuta zaudete denak. Bale, nik hartzen dut. Bai.
Amaia, gu kamerarekin joan ginen, oraindik ez dugu material guztia argitaratu, baina, bueno, zenbait gauza lanerako argitaratu ditugu, eta egia esan, bueno, oso lan potente. Da nik berriz esaten dut, eta atzean lehen itxura baten ikusten ez dena, osea, hor lan oso potentea da oso ongi orientatua egiten du Juanek. Nik sorte hori izan dut, hori ikusteko bertatik bertara. Bueno, barkatu, baino nik alde egin behar dut, utzi behar zaituztet. Bueno, Xavier, bai, beste zerbait daukagu Amaia, gidoian ze falta zaigu. Xavier, ongi ibili. Bueno, ondo... Bai, Xavi, ondo segi. Agur, Xavier. Agur. Ondo izan. Venga, aio. Ez, guk gidoia guztiz bete dugu, orduan... Bai, baldin bakozu, baitu, nik utziko dut 5 minutu ditugu. Nahi bat du, Juan, zuk guri zeo zer galdetu ikastaroi buruz erote. Bai, egia da, azkenean, hemen dago, emoten dago, metraieta bat, galderak zuri, eta igual, bueno, bastakit, zuk nahi dozu zeo zer galdetu, edo zer komentatu nahi dozuna. Oin, libre sentitu, zupe, sormenerako. Ez, nik, badakizue oso positiboa naizela. Aurretik, esan nahi dut. Egia da, Josik esan duela, oain dela 2 urte izan zela inplosio potente bat, batez ere marrazkien inguruan edo visual thinking inguruan, ez nintzen gai borobil bat egiteko, baina 0, bai, eta erabaki nun ikasi behar nula marrazten. Ez, eta zegin nun ikastaro bat, ez, YouTubea jun, Pinterest iriki, salseatu, ikusi, egin, eta partekatu. Eta partekatu horrek, ez, eramaten zaitu, ikustea jendeak baloratu egiten dula zure lana, esaten dizula, jo, ze politia, eta esaten neria, baina ez da posible, ez? Eta 5 hilabeten inguruan ja neon liburu bat ilustratzen. Eta benetan, ez nintzala gai marrasteko, no? Baina juten zea, azten zea kalkatzen, hartzen dezu ideia bat honengatik, ikusten dituzu forma horiek, pixkat hortik dijoa, eta nik esaten diet ikaslei ikastea trukoa dakala, hori da askotan esaten dio dana. Ez? Trukoa du, lortzen baldin badezute klabea, ez? Edo lotu neuronak momentu batean, batian erresa egingo zaizue. Orduan, lehendabiziko gauza da beldurra kentzea. Eta esatea, bai, gai naiz, aldet, ordin, nik pentsatzen, niretzako garrantzitsuena da positiboa izatea, eta esatea, egingo dut, eta saiatu, eta salseatu, beldurri gabe, eta azkenian ematen dezu klabearekin, eta lotu egiten zaizu neurona hori, eta listo, eta azten zera gauzak ondo egiten. Orduan, jendeari beldurra kentzea. Bai. Eta Amaia, usten badidazu gauza komentatzen, eta nik Garbine Larralderekin ere egin nuen, uste Joan ere izan zela bertan, egun horietan, Jedin edo uste izan zela jardunaldi baten, eta egia esan, Amaia, lehen aipatu duzuna ere, ni ez banaiz gai marrazteko, edo sormen handirik ez badukat, jope, internetera joan, hainbat irudi daude zuretzat erreferentzi bezala balio dezaketenak. Ez dizut esaten gainetik kopiatzeko lehen kalkatzen genuen bezala. Ostra, baina inspirazio bezala izateko, eta marrazkietaz ari bagara, gauza bera gerta daiteke zuk esperientzi bat egin nahi baduzu, momentu honetan, egia esan, denbora da muga bakarra dauden gauzak ezagutzeko. Eta, orientazio pixka bat izatea, ezta? Eta ez bakarrik marrazten, esan nahi dut, proiektuka, eta ikusten duzu proiektu bat ondo dagoela, egin, kopiatu ideia, probatu, beldurri gabe. Nik uste, denak ikasten degula kopiatzen, ez? Oraindik goatzen dut, ze momentuan plastikako irakasleak kendu zidan gogua marrazteko. Noiz, Juan, esan. Kopiatu nulako ideia bat, beste ume batena. Egin zuen alako marrazki mugimenduarekin, hanka altxata ez dakiz eta esan duen. Ze ideia ona, nik egingo dut gauza bera, eta penko. Bai? Karo, eta goendik goatzen dut, eta hor utzi nun marrazteari, eta berreskuratu dut, 30 urte beranduago. Jope, goentu, goentzatera. Piskat, konstiente izan behar geha, olako zuzenketa edo ze kardezaken atzian, orduan, utzi, espresatzen umei, aukera eman, eta ausartzea, eta beldurra ez izatea.
Bai, horretarako da eskola, berez. Bueno, Amaia, minutu bat falta zaigu. Azkenean Monikarekin ez dugu lortu konektatzea, ikaslerik ez da sartu. Baina, bueno, hau grabatuta geratu da, eta, bueno, parteko datuko dugu eurekin, eta espero dut interes jarri izati eurentzate, bai. Eta inspiratzailea, ze oin hasi behar pentsatzen HHLH, DBH eta etapa guztietan praktika ona garatzeko, zer behar dugun, ez? Orduan, bueno, Bai. Nik, Juan, eskerrik asko benetan, ze niretzat zu badakizu, niretzat inspirazioa zarela, eta tesia entregatzen dutenean, nik benetan daukot pendiente marrazkiena, orduan. Oso ondo. Nik ere bihotzez eskertzen dizut, Juan, etorri izan eta zurea partekatzeagatik, eta niretzat inspirazioa eta baita ere enbidia sanoa, enbidia dela berde esaten den horietariko ematen diazu, eta bueno, saiatuko naiz hemendik eta uztailera alik eta gehien ikasten, eta pixkat melena soltatzen. Bai, nik espero dut jendea animatzea eta benetan ausardia hartzeko, proiektuak aurrera ateratzeko eta gailu digitalak erabiltzen hasteko. Ez dakit, treabuaren aparatuak, bale? Arrazoia duzu. Amaia, eta behin tesia bukatuta, akaso udako ikastarora zatoz gurekin visual thinking egitera? Espero dut. A ver. Besarka handi bana, eta laster arte. Moztuko dut zuzeneko emisioa, bale? Vale, venga, jo.